Mantienitela ustez, sentibera gabe emakumezkoa, da filmean egin beti zen berriz, hitzaldia beti atxekitaka, zeure buruan baina ez bultzatu bidaia, kapazizena ulertu nun jakituriaz, esan nahian denbora bitartean dela, batu da zure musuaren mapa, nabigatitzadan aitaka, berriro elmugaza, bidea eta bidaka, luzea izan dadila. Mantienitela ustez, sentibera gabe emakumezkoa, da filmean egin beti zen berriz, hitzaldia beti atxekitaka, zeure buruan zure musuaren mapa, nabigatitzadan berriro elmugaza, bidea eta bidaka, luzea izan dadila.
mani piedi se la usted